Feliz. Hombre, uno.
zenbat kamion ekarri ditugu aurten? Posibileko guzik erete. Aurten ikusten du gainera ja, hasi zarela baita ere, azientak eta behiak eta saldik eta... Nego ferra zaharrak zerrete armatu, aziente duri jatatu. Nego urten nahi jote horiek. Zer da, hola, zer duzu burutan pixket berri egiteko, datorren urterako? Datorren urterako? Aztetan jot iru gauza inak. Ja, aspertzenen jenez pixkatuta. Aldu berri da, Hor, autobusaren lehizaran. Autobusa. Tengo una cabeza. Donde comentó Mendikan, amala primerako amabi lagun. Hemen segundeko beste amabi lagun. Izanean, ezereko beste amabi. Así que Gaineko horiek neun fresko hiriko ziren. urtero bezala gazna lehiaketa. Aurten zenbat gazna aurkeztu dire? Aurten 7 gazta. Eta denak erran behar arantzakoak direla? Bai, denak, beti oso da, denak emengo. Hauniz da, Bai, izan dure gehiago urtik, bueno, ez da ezki, 7 gazta dete. Bueno, eta zuk ja urte saia dara mazulten, zen olako maila ikusten duzu aurtengo gaznetan? Bueno, nik ez dut sobera ententzen, nire denak gustatzen zaizki. Jo, bueno, itxuro azta, ja, aspaldik urtiotan, abaitzen da, gehiago dantzen dela, eta
Nariz politak eta itxuroso eta onak egiten dituzte. Orain, nola egiten duzue? Orain ikusten dut, gas nagusiek dastatu dituzela, puntuazioa pentsatzen dut ematen dela. Puntuazioa berriro ere gure ikusentzulei adierazteko. Zenbat gauz dira baloratu edo neurtzen direna? Lehenbiziko hartzen, baten da buelta bat gazta osuekin, itxura, kanpoko itxura hori pixkoa baloratzeko, gero, erditikan buskatu, eta, orduan ja ikusten da barrengo itxura, kanpoko ikusi dute, eta usaia ere hobekio hartzen da, hirugarren buelta, ja, buskatiki batzuk egin eta dastatu. Bakotxantzat zein den bere guztu gobena. Eta ja, buelta batez dena neurtzen da edo gehiago behar izaten dute hori, lehenbizikoa sailkatzeko. Orain egin dugu bigarren buelta bat, lehenbiziko lau gaztakin. Eta horrek ja bigarren buelta hori egin eta ja erabakiko da, irabazlea bigarna, hirugarna eta lau. Zein den, ez da? Bai, claro. Bueno. Eta, pentsatzen dut dena den lan zaila dela, ez da? Naiz saharra jartzen diezue, ure ere bai, baina hala eta guztiz ere zaila izanen da, ez? Pain lan egitea. Bai, zaila da, eta probatzen duzunin, saharrakin eta pixko garbeitzen du, egia da, itxurak horik aizago badoratzen direla, nik uste dut denan hartin, batek bertzekin, azken erabaki honazten dela. Honazten da. Bai. Bueno, mil esker, dena ongi atera da dira eta beste urte bat arte. Ez da zerik. Dio.
zertarako da? Ikasbidaia bat egiteko Saloura. Ara, eta Arantzatik egiten duzue, edo... Arantzatik. Arantza ongi. Eta zenbat zarete, hauten joango zaretena? 14. Eta, ja, dirua biltzen ari zarete ongi? Bai, ja, saldu dugu dena. Gehiena bai. Zuk ere egiten dituzu pulserak? Zuk ere egiten dituzu pulserak? Bai? Zein dire zuek egindakoak? Erakutsi. Hauek dira, nire gukindako irurekinak. Zuen iruen artean eginak? Bai. Hala. Eta, ongi saltzen ari zarete? Zer moduz, zerra, pelitxikin dako? Arantzako, haur eskola pelitxikin alde, jarri dugun postua. Zenbat aur dire momentu honetan? Arantzan hauten pelitxikin bost daude apuntatzen, bai. Hauniz, gente? Lekutzi zortzi, horre bost, horre egiten gara. Importantia da, zerbitzu marria. Ze urteak arte goten dire hor? Urte batetik, 3 urte arte. Eskolan hasi arte. Ongi, zer moduz dikoa gaurko baserritaren eguna? Bai, zerran gozi gaude. Arraz ongi, mil esker. Tokiona institutokoan dako, hau zertarako egiten zuzuen? Bidaia o zerbait? Bai, ikasbidaia joateko. Noa joan behar duzu urte? Salo Bondora. Eta, ja, badakizue noiz? Bai, ekaina erdialdera. Ongi, Zer modu saltzen ari zarete? Ongi, momentu nahi ongi. Hemen ikusten du diseinozko gauzak ere baditu zuela. Bai, sudaderak bat jugu. Oiek, zuen diseinatuak edo aukeratuak? Ez guk diseinatu genituen eskolan.
aurten gu bigarrena. Bigarrena, eta? Lehen urti lehenbizko eta aurten bigarrena. Orduan, gander urteko exitua ikusi ondoren, aurten ere ausartu zate. Bai, Berarek, Naizko gainera. Lehen urteko kusita. diseinatzen eta jarraitzen duzue eta pentsatzen dut etxetik saltzen baita. Bueno, etxetik igual gutxigo, bino alare, bai, enbik solazten digu eta haitzen gara piztu, bai. Bila berriko jendik badaki gaitzen dugu eta ja pizkerak eskatzen joan dut dela uste guztien ere. Bueno, orain ja hasi beharko duzue mundu zabalerare eratzen zuen produktu. Bueno, bila ez da sobera eskatzea. Bueno, eta zer egiten duzue? Bizkoa jendea nahi izaten duna edo zuen gustua nola egiten duzue? Hemen jartzen dugu bizkoak guri okurritzen dezkiuna, bino gero jendik nahi baldin badu beria personalizatu, zikera, bai, apuntzen dugu eta egiten dugu itxi. Urtean, zenbat gauz egiten dituzue gutxi bera bera? Zenbat gauz ditugu, segun ero bolada, hori da. Hasi eta akitu arte. Ara, ongi, eta zerbaitetan oinarritzen zate, diseinua egiterako orduan, ze tendentzia, ze begiratzen duzu? Hau, nik uste justen dela, bueno, justen da, gehien bat holko telak eta hola zarratunak, hori asko saltzen da, eta, bueno. Ederki, bueno, ongi joan daia eta esker mila. Eskerrik asko zuri. Zer da batez ere ekarri dituzten produktua? Ze gauza ekarri dituzela? Pues zerrikila, dena, txistorra, odolpia, eta gero goxoki batzuk, mermeladan eta mendilun eta etxeko pastela batzuk eta arko-irina eta... Erran daiteke, 12 ez direla, edo 12 inguru, eta dena ja salduta dautzela, Bai, gehien. Orain, goxokiak eta punto. Goxoki batzuk elitzen dut. Arra zangi, bila esker. Isabel, aurten ere ferian zer moduz dikoa feria? Ahitzongi. Aurten ze gauza ekarri dituzu? Bueno, dentikan pixko. Dentikan hola olentzero, maridomingin, eta eskulana, vamos. Ongi, ahiz guztura. Arrazongi, mire esker. Bai, eskerik asko. A ver si aciertas. Amala poquita más.
doa feria? Pues ongi. Hauek ze dire, urtean zehar egiten dituzuen gauzak saldu nola? Bai, tarteka, denbora dugune. Ze egiten duzu, ferietan atera, hemen bakarrik arantzan, saltzen duzu internetez? Ez, dugu Instagramen badugu hola jarrita, baina, karo, azkenin lana da, eta ez dugu denborik emaiten Instagramen jarri, lehin, feritara joan, orduan feria izkutxik dugu, baina, bueno, arantzara, beti, urtero etortzen gara. Bai. Mila esker. Zer moduz aie feria? Diri grabatu, zelotxo. Ongi aitzongi. Ongi, seguro. Bueno, ze gauzak aizarete jartzen zu? Zer? Ze produktu jartzen duzu? Pues, bertako indako gauzak, opila, harto irinana, zentelozko ere bai, gero baitere magdalenak, sagartartak ere bai, dentik pizkot. Hala zongi, bale, mil esker, Kontatu diazue, zer ostatu honetan, nola antolatu duzu? Pues hementzen aritzen gara irakasleak urtero, disko bat diru atentzeko, gero aurrei laguntzeko ikas bidaia antolatzen da. Ze ongi, Antzerkia ere antolatzen du urtero, orduan, gauza horietan diruz laguntzeko. Orduan urtero ostatua eta hortik ateratzen dena eskolaetan erabiltzen duzu beri. Bai, dena beraientzako, guk ez dugu deus ere ukitzen. Oso ongi, zenbat irakasle zarete momentu honetan arantzan? Pues aurten 13 irakasle. 13 irakasle eta 82 ikasle ditu. Bai. Burua handia da, bai irakasle, zenbakia pizkat arraroa, Bai. Mairu? Gaitzongi moldatzen gara eta, etxean bezala gaude. Bueno, dena den, nola zen gaur iluna atzokoan, ospatu Bai. zen duten edo ez? Ez, bueno, eskolan egin zen zerbait, hola, bai, gau beltzarekin lotua, eta Halloween ingelesez, eta bai, apaindu zuten dena. Oso ongi, mil esker. Adeus. Bueno, lau lan batean ari zara, ikusten dut, jende izugarri pila, talo eske. Bai, beti. Opilak jaten beti. Orduan, Bai. ez zinean, ez, ateratzeko... Ez, ogi banarutza, usteño bekio. Bai. Bueno, usten Usteño bekio. Bai. Zerena dituzue gau. Gaur dugu beti bezala gaztak eta txokotik eta gero txistorra eskolako ostatu. Arrazongi, mil esker. Eskerrik asko jo.
hemen badugu hemengo produktuez osatutako sare eder bat, eta zozketarekin hasiko gara. Ez dakit hemengo aurraren bat prest dagon zenbakiak ateitzeko. A ber, esku bat, mesedez. Hementxe. Aupa! Bueno, vale. Hasiko gara batekoekin. Zenbat? 4. Batekoa 4. Vale. Orain 10rekoa ateiko dugu. Eta 8. 10rekoa. 424 momentun eta orain 100koa. Bat. 194. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elegberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familie osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.